Ikasik, helduleku bat eskaintzen dizue eraldaketa prozesuak eta hobekuntzak aurrera eraman nahi dituzuen ikastetxeoi. Aholkularitza prozesuan ematen den pauso, erabaki eta aldaketa bakoitzak norabide egokia izan dezan bermatzen dugu. Ikasleen eta irakasleen ongizatea hobetzen dugu erabiltzen dugun metodologiarekin. Ikasikin egiten nahi gehan aholkularitza prozesu hontan, gure lehen hezkuntzako ekosistemak aztertu ditugu, irizpideak bateratu, adostasunak bilatu, erabaki batzuk hartu eta aspalditik eskolan behar genuen koherentzia lortzeko asmoa daukegu. Denak elkarrekin formatzen ari gara, jasotakoa geletara eraman, ondoren taldean hausnartu eta azkenik erabakiak denen artean hartuz. Prozesu honetan, eguneroko praktikarako baliagarria izango den oinarri sendoak eraikitzen ari gara. Irakasleok irakasleon rolean sakontzeko beharra ikusi genuen, eta hori dela eta bide laguntza eta esku hartzen motak ezagutu diteu, eta horiek orain praktikara eramaten ari gara, eta hori guztiak gure lan egiteko moduari ekarpenak ekarri zio. Zuen erronkei erantzuna aurkituko diegu elkarlanean, euskaraz eta Euskal Herritik.